Bideo honetan aztertuko dugu funtzio arrazionala modu orokorrean, hau da, aztertuko dugu I berdin K zati x-kena gehi B funtzio. Horretarako abietuko naiz I berdin K zati x funtziotik kari balioak aldatuko dizkiot eta horren arabera ikusiko dugu zenolako aldaketak gertatzen diren funtzioarekin. Ondoren, I berdin K zati x-kena irudikatuko dut eta hemen ere K eta aldatuz ikusiko dugu zer nolako aldaketak sortzen diren funtzioan. Eta bukatzeko, I berdin K zati x-kena gehi B funtzioa irudikatuko dut. Eta hemen berriro lehen bezala aldatuko ditugu K, A eta beren balioak. GeoGebraren bitartez irudikatuko dut lehen da bizi I berdin K zati x horrela eta guztiz ere aurrena definitu ingoet funtzioa orokorrean lehen esan dugun bezala K zati x-kena honi gehituko diot gehi B hauxe da irudikatuko duten funtzioa. Ez dugu ezer ikusten Z, K, A eta B ez dituzte balioak hartzen momentuz. Horretarako deslizadore batzuk definituko ditut, lehenbizikoa karentzat, kasu hontan esango diot mugitzeko minus 10-etik minus 10-etik 10-era, bai, defektuz beti esaltzen da hor bost bat, 10-era eta gehikuntza izan dadila bat. Beraz, K ez du edozein balio hartuko baizik eta balio osoak. Ikusten duzue K handitzen detenean pasatzen da batetik bira, 2, 3, 4, 5, 6, horrela 10 arte. Eta jeisterakoan ere jeisten da beti banaka unitate bat gora edo unitate bat bera. Bai? Gauza bera egingoet B, A eta berekin minus 10, bai, beti sortuko zait hor defektuz bost bat plus 10-ea gehikuntza ere ematen diot batekoa eta hor daukat harentzat definituta deslizadorea ari balioak emateko eta bukatzeko berentzat beste deslizadore bat sortuko dut gauza bera eginez eta honen bitartez emango dizkiot balioak kari, ari eta beri. Momentuz utziko dut A berdin 0, B berdin 0. Gogorarazten dizuet irudikatzen aigean funtzioa hauxe da I berdin K zati x-kena gehi B. Irudikatzen dut funtzioa hemen daukau. Kasu hontan K da bat A0 eta B0. Beraz hor daukazu ezkerraldean fx berdin bat zati x funtzioa. Orain aldatuko ditut karen balioak. Pasako naiz batetik bira. Ikusten duzue urrundu indala koordenatu jatorritik eta funtzioa K positiboa denean dao irudikatuta lehen eta
hirugarren kuadrantetan. K negatiboa egiten detenean, funtzioa irudikatzen da bigarren eta laugarren kuadrantetan. Argiago ikusteko beste bi funtzio definituko ditut, bi zuzen, bat izango da I berdin B ikusiko dut zergatikan gorriz irudikatuko dut. Eta beste funtzio bat x berdin a propietateak emango dizkiot, baita gorriz irudikatuko dut eta trazo estilo berdinarekin. Bueno. Eta guain muituko dut, K muitu deu leno, ikusten dezue. Mantenduko dut K berdin bat, eta ari balioak emango dizkiot. Momentuz A haren balioa da holaxe, 0. A haunditzen detenean, dakizuenez, funtzioa muitzen da eskubira, bai, eta A negatiboa denean ezkerrea muitzen da. Noski, kasu honetan muitzen da unitate bateko saltoak nolabait esateko ematen. Pasatzen naiz minus batetik minus bira, minus bitik minus irura, hau da, desplazatzen da eskubira edo ezkerrea. Eta B aldatzen detenean, egiten baldin badet B positiboa, pasatzen naiz B zerotik batea, ikusten dezue funtzioa goraka egin dula, eta bakarrik goraka beste guztia mantentzen da berdin. Bai? Hemen 0, eta hemen beri balio negatiboak ematen dizkiot, eta bera dijoa. Eta hemen dauzkau, kombinazio guztiak egin daitezke. B berdin minus bat, oain alda dezaket A, balio positiboa ematen badiotari, muitzen zait, eskubira, balio negatiboa ematen badiot ezkerrea, hemen aldatuko banu K, aldentzen da pixka bat, K negatiboa izango balitz, horrela izango litzateke, beraz hemen, aztertu dezakegu, dauden aukera guztiak. Eskubira, ezkerrea, gora, bera, kuadrantena, utziko deu, hasieran bezala, K bat, ari 0 balioa emango diogu, eta beri ere 0 balioa.